Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Ongi etorri beste behin Ur eta Lur saiora, gaurkontan lehenbiziko Lesakara joanenga Ainhoakin hitz egitea Gorleku gaztategire, gero berako Arrantza elkartera joanenga Lorentxo jaunarekin pixko bat hitz egitea guengo egoerataz, eta azkenik Jose Sorobekin elkartuko ga tuberkulosis eta IBR gaitzetaz hitz egitea. Lesakara etorri ga Ainhoa Goñikin hitz egitea hemen Gorleku gaztategin elkartua. Egunon, Ainhoa? Egunon. Pixko bat komentatzea nola hasi zinetean, ze helburukin eta nolatan zauden oain honeaino aiatu zen, gaztan nolako logroakin bai. Hori dela 5 urte instalatu nintzen, pixka bat hola kasualidadez. Zantze pixka berria naiz, niretako mundu hau nahiko berria da naiz. Eta poliki azpitik goiti, horri gara eta ikasten, autodidakta, gainera tokatu zitzaidan pandemia garaian, bakarrik tokatu zitzaidan, ate guztiak jo ditut eta ez dut inongo konplexurik izan galdetzeko edo errateko ez dakitela eta horrela. Osongi, ja 5 urte pasatu dira denbora desente da, esan dozun bezala launtze lortu zinun eta igual launtze horrek ekarri zaio guain zauden momenturaino ez? Bai, ni, hori dela 4 urte hasi ginen gazna egiten, 5 urte instalatu nintzela, baina gazna egiten 4. Argi nuen Artzai Gaztan elkartean txartu nahi nuela, zean badugu asesoramientua, teknikoa, edozein zalantetako ara deituta badugu laguntza, kriston laguntza, eta gero elkarte bat gara, orden bat abertzeari deituta ere laguntza beti ere denena ongi etorri. Eta gero afiliatu nintzen, eta toki guztitara apuntatu nintzen, denetatik informazioa lortzeko eta horrela aldegatu naiz. Okerez banabile bai proiektu familiar bat dela badakio ez dakitzure egunerokoa nola izaten den, zailtasun batzuk edo eukitzen dituzten igual deneta aiatzeko? Ez, ni bakarrik ezin dut. Taldea familiarra da eta proiektua familiarra da eta gara 3 kide bezala, nire bikotia Jon eta bera arreba Maite, eta haiek arduratzen dire gutxi gora bera taldeetaz. Eta nik gazna eta komerzializazioa eta hori dena. Baina aldi berean badugu denen laguntza, nire gurasona, nire ilobena, nire seme eta labe, denena. Denena azkenean proiektu familiarra da eta hola da. Gure eskualdean hola dire normalian proiektu guziak, talde guziak. Bai, azkenen finen denai esker zautea. Hoi da. Zukitzen duzu bai gazta ikez arduratzen zara. Bai. Hemen gaude guain ikusi zatu nola eta ikusten prozesu Ainhoa? Bueno, oso polita da. Zuk ikusten duzu esnia, zure hartaldeko esnia nola jagatzen zaitzun eta eraldatzen duzu eta pixkanak egiten duzu eta gainera gero hortik kamaran ere zaintzen joan behar duzu. Eta oso polita da. Asmentan pixka bat kostatzen da, probatzen duzu modu ezberdinak egiteko, baina nik uste gero ada bat aukeratzen duzuna zuretzat eta konten gaude dugun bideakin eta guk uste inona, baina hobe, bai. Gero aurretik de bai dagoen lana igual ez nozo zuetzala inbeste sartzen talde hoi zaintzez, baina nola izaten da, bai, gero kalidade hoi bermatzeko hemen gaztan nola izaten da? Bai, gu hartaldea belaietan zaintzen dugu, gure bazka ematen dugu, alik eta naturalen ematen dugu dena. Saiatzen gara ez dugu pestizidak erabiltzen, desborrazatzen dugu, gure ongarria ere erabiltzen dugu belaiak abonatzeko, eta saiatzen gara alik eta naturalen egiten prozesua, garai bateko modura, hola saiatzen gara, baina gaur egungo berrikuntzakin. Uztartzen ditugu bi gauza. Ikusten du adibidez bai teknologik daudela eta jaketa aipatu duzun uztartzea nola izan da azken finean duzulako alik eta naturalen hain eta igual modu tradizional hoi hartu, baina gero ebai berrikuntza hori ebai eman behar duzulako. Bueno, ez da zaila, gu azkenean horrela ikasi dugu. Horrela edo betitik ikasi dugu horrela, tradizio moduan, belaia, belarra egin, gure bazka egin,
Eta gero aldi berean, pues, kamarak edo laguntzen zaituzte, edo jesteko makinak edo laguntzen zaituzte, pues, agudo egiten eta erosoago egiten dena, claro. Bai. Eta bueno, gero ja honen ondoren heldu da merkaturatze Bai. prozesu hori, igual hori da ez dakit zailena egiten zaizuna, lehen bai ikusi du hemen sarreran daukezu Bai. salmenta zuzena egiten duzuela, Bai. zer daukezu bai horrekin nahi? Pues, saiatzen gara, bueno, gure helburua izan da beti eskualde mailan saltzea. Bai. Eta horrekin lortzen dugu baduguna saltzen. Konten gaude izan dugun harrera, hasieran, claro, ezagutzera eman behar duzu, eta pandemia garaia zen, ez zauden merkatuak, eta pixkanaka, pues hasi zara, nik uste pues, parte hartu dugu txapelketa batzutan, eta hor ja ezagutu gaituzte, eta horrela hasten zara pixkanaka, eta horra ja pues, eskualdean, hor mendik kanpo normalean ez digute ezagutzen. Ez gara ereki ere ez, baina bueno, etortzen dire turistak ona, gero urtean zehar eskatzen dute, online ere bidaltzen diegu, eta konten gaude. Bai. Eta hortaz aparte, bai, badaukizue izendapena, Ideazabal, izendapena zer suposatu zuen horrek? Nola izan? Hombre, guk argi ginen asmentatik gara Ideazabal basarrikoa. Basarrikoa da gure hartaldeko esniakin egiten dugun denominazioa, eta argi ginen egiteko modua beraien modukoa dela, orden denominazioan sartu behar ginen kalidadea ere beti ere berbatzeko. Pues horrek ziurtatzen dizu, zuk egiten duzuna, baduela ziurtagiri bat. Eta jendea, pues igual bertako jendea ez gara inbertzeu hartzen, baina turistak hori eskatzen dute. Bai. Eta orduan esan dezakegu bai igual horrek suposatu zula izaunegoak izatea zuek edo irekitze maile bate bai handitzea? Bai, turistendako bai, adibidez. Haiek eskatzen dute Ideazabal gazta eta eskualdekoak, pues, azkenean ez dugu hori bilatzen, baina beraiek bai. Orduan zer nolako bezeroak dauzkezola ikusten duzu? Gehiengoa bertako bezeroak. Gu saiatzen gara hemengo bezeroa mantentzen eta gero pues familiarrak edo ez dakit. Eta gainera harreman salmenta zuzena laguntzen dizu harreman zuzena izatea beraiekin eta hori gustora, hola ezagutzen duzu jendea eta solasten duzu beraiekin eta beti ere harremen hori polite da. Bai, esan duzen azken finire bai oso soziala da. Bai. Eta jaketa aipatu dure bai gizarteratze hau, aipatzekoa da Lurretik ikasiz proiektun, ja izaune ingo zaioala hemen gure ikuslei hor barnen zaudela. Nola izan da kasu honetan zure prozesu hori? Gu argi ginen, bizimodu hau edo segit jarraipena izan nahi badugu, txikitatik ikasi bat duzula dena. Orden, agumeak ere kontzientzatu behar dire produktuan ondik dator, zaintza edo elikadura naturala edo ona izatea, eta orden eskolatatik hasi behar ginela ongarri, erran nahi dut, azitzen, ez? Eta egia da, konten, torri direna konten, eta bai. Eta zure kasun bizita nolako izan du da? Sartzeko eta kontzientzia jartzeko bai esan duzuna? Bueno, zaila da, ez da errexea. Erran nahi dut hartzen da jende haunitz, eta zaila da, baina, bueno, eskertzen da beti ere taldeak, eta beraiek taldeak beti eskertzen dute. Eskertzen dute erakusten diezula eguneroko lana, eta zuretako eguneroko dena beraiendako ikasketa da. Eta hortaz, honekin zuk uste duzu igual kontzientzioi lortu duela edo saiatu duzuela azken finen, emaitze bat eukidola igual sartu nahi zinun ideologioi edo? Bai, nahiz baten batekin igual bereite bazituen ardiek. Baina ez dio baina ere gaztanbera prestatu. Orden etxera eta, baina zureitek badugu gaztanbera eta erran behar diat, etxera hamar da, eta joan naiz etxera, eta erran diat, zergatik ez duzu kartzen esnia, eta batzutan ez dire konturatzen zer dugun inguruan. Orden horrego behar duzu, erakusteko zuk ere bai, nik uste badire gauz batzuk tikitatik ikasi behar direnak, eta hori izan entzen bar, nik uste. Gero azkenen emaitzeok bai eukitzeko esan bezala zuke bai tikiketik ikasi zen. Hoi da, ikasi behar da. Dena ez da dendaragan eta erosi, eta nonbaitetik dator elikadura, eta ikusi behar dute zin den prozesua, eta gainera prozesu ona, erran nahi dut ez da fabrika bat, edo ez da eskuz egin behar direla gauzak, eta zainduz, eta lurreko
elikadura eta gauzak, aprobetxatuz, bai. Eta hortaz aparte ere, bai, aipatzekoa da beste kontu bat, Nafarroko Unibertsitate Publikoan hitzaldi bat eman zinula, nola Baztango udalak antolatuzuna irantzukinez, ikasle bezala. Zer daukezu bai honen esateko, azken finean zen emakumeen nekazarintzan eman duen pauso baten inguruan, eta ikusten duzu hemen zaudela pie de cañon esaten den bezala bai lanen, eta... Bai, pues, claro, basarri munduan emakumea beti erragon da. Nik amatxi edo ama edo beti egon dire baratzean, haziendakin edo jesten edo gasna egiten edo beti erragon dire, baina beti atzean egon dire. Osea, gizonak egon dire hor lanean, eta hori erakutsi behar zaio jendeai. Emakumea hor egon dela, osea, hartaldea famili proiektua dela, eta emakumeak badutela paper garrantzitsua, hor dagola, eta hori erakutsi behar zaio jendeai. Nik uste garrantzitsua den, ikuste ezaten hau ez dela deus berria. Hoi betitik egon dela hor, eta ikusi behar du jendeak ere bai hola garela. Arrazo, eta ja bukaera borobiltzeko, hau, etorkizunei behide zerbait daukezo, helburu bat daukezo edo proposamen bat, aldaketa bat itekoa ekoizpenan edo zerbait? Bueno, momentuen gu berria gara, orden, lehenbizko ikasi behar dugu ongi, oiniken inbertsiotan eta ari gara pixkanaka zerotik hasi gara praktikamente, eta orden lehenbizko ritmo hartu behar diogu, ze beti gara zerbaitetan eta gero ikusiko dugu. Momentuen ikasi eta berlanak egiten dugun behingoagatik. Bueno, kanpotik nik uste osongi ikasio daukezola, baina zuk segi hortan, ikasiko duzu eta espero dure bai oso altua jatzea eta evoluzio oso bat edukitzea. Eskerrik asko gure kiniotiatik, Ainhoa. Esker mile dezuei. Esan bezala Loretxo Jaurenakin elkartua hemen berako eizatarantza elkarten hizketan aitzeko nolabait 2023 debekatuzu Nafarroko ingurugiroak hemen izokinen arrantza. Beino guain atea da notizi berri bet, non azkenen bai ospatu behar den pesta 2025 hontan 2 urte berandugo lehenbiziko izokine harrapatze hortan ez dela. Eta nolabait jakileko pixko bat, nola bizitu izan duzuen zuek hemen arrantza elkarte bertatik hartu dien erabaki guztiok Nafar gobernutik? Oitiruan eta oitalabin debekatu zuten, kopurua etzelako aski eben elkarteak eta arrantzaliak penakin. Deus ez guztia izoki arrantzatzia pena da, eta aurten egin dute berriz debekatu. Eta lortu da izokin eguna pentsatzen da egitea, zerbait ere oktobre november inguruan, eta udalan eta bidez eta denan bidez lortu da bat badere arrantzatzeko, aurten. Azken baten heldu da izokinen kopuruen olabait jetxintzelako eta orduan erabaki hori hartu behar izan duzen ez galtzeko espezioi bera. Ez dakit zuek nola ikusten duzuen arazo guztia. Etortzen dire, kontaketa ikin, lortu dute honemertze izoki behar direla idektzko arrantzatzea. Bain etortzen diren horik eskaz direla, eta horrengatik ganin dute debekatu eta arrantzaliak ez dire ados horrekin, bino, manatzen dute ez du eskapatoriarik. Zerbait ere pentsatzen zen utzitzia kopuru bat, igual, 10 izoki edo zerbait ateratzia, baina ez dute onartzen deuz. Estudio badakatela eta ez dela biablia arrantza idekitzia eta egin direla izoki amak handinak denak eta ez dela posible oen momentu. Azken baten arrantzalek ez zautea oso ados horrekin, baino ez bada hoi uain iten, esan nahi du igual ez dola segide bat euki behar, orduan igual arrantza hoi osota galtzen dagoen ez bada nola bateko frenoa bezala ez pausak eta hoi ematen. Martxo honetan arrantzali penakin eta uste dute galduko dela arrantzatze hori betirako. Porque ez da itxura mejora, ez dela mejoratuko
kanbio klimaketak eta gauzakin eta denakin, eta badire espezie invasorak ere bai, pues, lubinak, kormoranak eta gauzak, horik ere gero bidasoa azten den lekun sariakine frantzeso garrabatzen zuzten, eta dine iteunte mugatu. Eta gero, pues, ura, eurian eitxko manera, pues, guain bagizu dena dela, o sekua, o golpeka, hori de gauzak ez dire honak berretzeko, eta bauaz igual o berago. Bueno, egie da gaudela garai oso zai baten antropozenoa zebaitzeke aldaketa klimatikoaz eta faktore guztioik eragin duela bat espezie horren galtze baino zuk zen neurri ikusten oso hartu beharko liekela horren kontrazea. Azken baten bai, hemen zuen elkarte hontatik nahi diuzu eutxi nola bat tradizio horrei eta arrantzari segide bat eman nahi diuzu, baina gero dau ezintasun hori orduan. Nola ikusten duzu hori barko liekela? Nahi du mantenitzia tradizio badere kopuru zerbatxekin. Ezin baldin bada gehiago arrantzatu, pues, kopuru simboliko bat, oztagit, boso, amarro, urtero, pues, egiteko berzela inda tradizio eta dena galdu, eta arrantzatzi eta dena galdu. Egiten dute, hori errepoblazioak eta dire hitzen, bino, ez da aski denak egiteko. Orduan, positiboki baloratzen duzu, nola bat, esan duzun bezala igual, gehiago simbolikoa dela olako tradizioi eunoi ospatzea, Bada simbolikoa behar du pixkot gehixo, ez dakit. Boso, amarro, ez dakit, zenbaki bat gehixo, kontzeko, goituru hori, eske hau ez da guain une batxu berrion urte, leheno sariakin izin ziren arrantzatzen izoki hori. Sariakin, errekan bertan, sariak. Hor dire datuk denak, eta horretan. Pena, pixkot, pena arrantzaliak dute, pena, niz naiz arrantzalia bino. Dute pena, eta gero eta gutxigo, eta azkenin dauz. Eta hortaz hitzein duzunetan elkarten zu lehendakari izanik ez arrantzalea esan duzun bezala, baino nola komentatu duzu edo zer iritzi bezala nausitu da igual neurri bat bereziki pentsatu duzuela igual tradizioa eusteko, baina... Neurriak guztu almenik dauztako, teknikariak pasatzen dute informe batzuk, eta politikariak ez dute hori hausten behin ere, beti hortan sartzen dire, eta hori du, ezin du joz egin. Bueno, azken finen da, gai bat non lotzen diton bai kulture, bai tradizio, bai inguru giroa, ekologismoa, gauze asko biltzen ditu, baina, bueno, guain binipin argi dagoen gauze bakarra da, ospatu behar dela eunoi, eta noiz bate izanen dela. Udalan bidez, Gobernu Navarrako konsejero eta bidez, egin dute egun bat ospatu behar da, pues, lehenbizikoa, ohitur hori, izokin eguna, erraten demazala, pues, egin hori antolatu, eta, bueno, tradizio hori, betiko hori, pues, beti erraten zuten hemen salmon del bidazo, baina ez da deus egin. Ez da egun bat onartu, ez da deus egin, eta Gobernuak ez du deus egin. Bueno, hitzek eskertuz ja bukaera emanen dio eskerrik asko gurekin joatietik gaur kontan, eta ber nola joaten den eunoi, eta ber zetorkizun eukitzen duen arazon. Bale, eskerrek zueri. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bueno, esan bezala Josu Sarobekin elkartu gana Nafar Gobernuko albaiteroakin pixko batuain presente dauden gaitzen ingurun hitzeitea, tuberkulosis eta IBR, eta bueno, hasiera bat emateko nola bate kontatu zer dien gaitzeoik eta bueno, zer dela eta dauden uain eta zautean uain lan horrekin. Bueno, tuberkulosis hemengo ganaderok aspaldi zautzeute, da gaitza bat pues, urtero kontrolatzen dugula, kanpaina saneamendu egiten dugula, zein da guztitan, eta bueno, eta resultadoak orokorrean ongi deltze. Eta Nafarroak pentsatzen dugu aurten bertan ja klasifikatuko da Nafarroa pues, zona garbi bat bezala. Horrek errestu pues, da gaitza bat batez ere murrizten dena batzuta mugimenduak. Orduan kanpaina egiten delaik, atetzen badire dudosak edo txarrak, pues, horrek batzutan txarrak bidali behar die mataderora,
eta dudosak ere bai, pues, murrizte dute mugimenduak gero saltzeko denborean taula. Orduan, datuak orokorrean Nafarroan mejoratu dire nahiko, eta segurazki aurten deklaratuko dugu Nafarroa segurazki garbi bezala, orduan mugitzeko denborean pues, errestuko dire gauzak. Gertatzen da eguna da zona honetan, Zugarramurdi eta Ordazubin, badugula gaitza. Gaitza hori gaur egun iten aldu genotipatu bakteria hori, eta badakigu nondik tortzen den. Pues, gure fokua torri zaigu iparraldetik, eta bueno, ondarreko bi urtetan nahitu gara hiltzen behinaiko eta kontrolatzen repetizionak eta hori. Pastu da gaitza batez ere hazienda basengatik. Azken arroak eta basure pastu dute. Orduan, karo, gaitza hau kontrolatzen da ixe, beti haziendatik haziendara pasten dele, baina ja tartean sartzen direlek hazienda basa, orduan kontrolatzeko ixe zailago da. Orduan, ezin dire hil ere bai, bueno, basurdea bai, aurten egon gara basurde kanalizatzen, hango kuadrillakoekin, analizatuko ditugu nahiko, eta bueno, eta ikusi dugu basurretan ere badela. Azken arrotan ere bada, azken arro momentuz ez dire hiltzen al, baina ikasi iruditzen zaizkigu peligrosuena. Bueno, alaren notizion bat dela esan dezakegu ez, aurten nola bate hobetu dela, baino zer dela eta eman da evoluzio edo justo aurten hobekuntza bat oraindik alare badagoen arren. A ber, pues azkenean datuak hartzen dire, estadistikoki, datu batzuk eta autore, eta bueno, pues datu horiek atera dire eta aprobatu bezala atera da. Baina, aizten hartzen da, pues gaitza hazienda basan da, hola, hauniz jende haitu izan du, pues Gipuzkoan ere, Gipuzkoa garbi zagon, eta berriki heldute, pues 150 behi, Katalunian garbi zagon, eta bertze bortzeun behi, kuadra batekoak uste dute eta hil dire. Orduan, kontuan hartu behar du, pues ni uste dut, pues hazienda ongi kontrolatua dago, ganaderok bere lana ongiten dula, baina hazienda basa da. Eta, karo, hor dugu, eta ez dakigu gaur bihar helduen urtean tokatzen altzeguna. Fokoa ere, pues, handugu, baina baita ere, pues, arriskoa da, azken arrok edo pasatzen da otxondotik une, baztanera edo bortziri aldera horiek pasa. Orduan, jendea pixka vigilante egon behar da, eta batez ere, pues, harto silo dagoen tokietan, hori ongi etxi inguratu hori batez ere, pues, bitxo horiek esartzeko hortara jatia. Zen, prinsipioz, pues, belai batean balin bado azken arro bat, eta balin bado behiak ez dire elkarren artean gurutzatzen. Problema da, balin bada toki komun bat biendako, eta izaten alda komedero bat, edo uden batez ere edateko tokiek, bain primaveran zugu problemek gurekin, baina uden urguti izatekin denak elkartzen dire putzu berera. Eta batez ere, pues, kuadra hundietan nik uste dut arrisko handiena da harto silo dagoen tokien, hori gustatzen zaie bitxo hauei, eta hori pues, pixka zeindu behar da, kasuman behar da, pues, haber badiren edo ez diren, azken arrok inguru horietan, edo basurdek, eta horiek ongi etxe. Kuadrakoa, belaiak ez dire iztenar, baina behinpin ez daitzile hurbildu hazienda basak kuadrara. Hori da importantea da. Kontun hartuta ja nola bat ez zona garbi bat bezala dela Nafarroa, baina alare arriskua edagula azte protokolo neurri eman barra die, bueno, esan dozo, nola bat itxin bar dela ez gurutzatzeko bi hazienda hoik, baina hortaz aparte bai administrazioak zerbait inbiarko lukez, nola izaten da igual bi uztartze, bi lanoikin? A ber, pues eske protokoloak hazienda, pues, por ejemplo, Nafar gobernuak erraten dute, pues, akonsejatzen aldu iztea. Ez du, pues, hori da, pues, jo que se, hazienda basa, pues, atetzen dela karretera bezala, bueno, pues, izten da alden moduen, o lo que sea, ganaderoak, lógicamente, pues, jakinta, hurbil dago la gaitza, por ejemplo, pues, Tafalla, momentuz, badirela basurde, bai, pileka. Edo, bertze, pues, jo que se, sakan alden basurde, edo, hemen bastanen, azken arro badirela, pues, bai, pileka. Lo que pasa es que ez dute gaitzik, bitxo horiek. En cambio, hemengoa bai badutela gaitza. Eta orduan, arriskoa da, horiek ekartzen aldi gutela gaitza, gure haziendetara. Orduan, protokoloa, pues, azkenean bakotxa ikusi bardu ze arriskoa da, ikusten du azken arroak hurbiltalda, eta balin badu janaria sartzen aldirela biek, pues, orduan berak protegitu behar da. Bueno, beti lan horrekin espero du kontroloi ematea, eta bueno, ja beste gaitze horta pasatu ze, berezitasun edo ze desberdintzen do bai gaitze horrekin, eta pentsatute bai neurri diferentek hartu beharko diela, ez? Bai, eske tuberkulosis da gaitz bat, azkenean tuberkulosis berez da zoonosis, horrek erran nahi du jendetara pasatzen aldela. Horregatik eten dela kanpaina saneamendu horiek.
horregatik urtero behiratzen da. Eta baita ere, jendea tuberkulosiseri eta gu ere, badego beldurra, zeren ditugun diagnostikatzeko tresnak ez dire egokienak, bueno, ez dire egokienak, direnak, baina ez da, jo que se, odol analisis bat bezala, gero esplikatuko dugu IBR eta hori eiz errexago da. Hemen proba ibiltzen da, larruen proba bat. Hori da pixkatin espezifikoa. Gero proba hori horrekin ematen du positiboa, honiz kasotan bidaltzen da mataderora, eta gero analizatzekin hori mataderoan garbi atetzen da. Logikamente jendea asertzen da bida, heldugu behi bat sanoa zela eta hori. Probakin espezifikoa dire, odoleko probak ez direan fiableak, eta orduan da gaitza bat, eta gero da zoonosis. Alde batetik jendetara pasatzen aldena, eta bertze aldetik da komerzialmente murrizten duna honiz mugimentua. Obligatzen diguna, mugitzeko alde bateri bertzera, kondizione batzuk betetzea, eta horre murrizten du. Eta orduan, inguruko zona, por ejemplo, Frantzia osoa garbi dago, Euskadi osoa garbi dago, Katalunia garbi dago, orduan, horiek mugimentua aiz errexago ituzte. Gu inikan bigarren mailan, horiek daude lehenbiziko mailan, gu gaude bigarren mailan. Gu pastiko gara orain lehenbiziko mailara. Hoi bentaja da mugimentaen aldetik. Gero ez bentaja pixkot izaten alda, atetzen baldin bada kaso bat, txarra, konfirmatuta, bi aldiz, kuadra berean, hoi da Pastorzena Gipuzkoan, azkenean igual kuadra garbitu behar dela. Orduan, kontrolatzeko momentuen, zerbait atetzen baldin bada, neurri gehiago zorrotzago izan dire. Eta zenbateño eragiten du horrek merkatu mugimendu hortan esan duzen ez adibidez, ekonomikoki pentsatzen dut hemen baztan bidasoa inguru hontan bai murrizten dola zerbait guain garbie, esan duzun bezala garbie dagoen arren edo ez dakit. A ber, por ejemplo, hazienda, behietan muitzen dire, baina behietan problema handi ez da, komertzioen aldetik. Problema handi izaten da aretxetan, aretxe muitzen dira handek irnak. Eta gero, hartzea aretxe bat, eta eramatea zebaderora, hartu eta kargatuta, oso erraixau da, eta hor mugitzen dire kantidade handiak. Eta garbi daudena, mugitzen dute bate problemika. Bertzenaz, bildu bartuzu aretxeak. Abisatu behar da proba egiteko. Proba egiten da, egun batean ziztatu, 3 egunetara ikusi. Eta gero giatera, eta gero onak atean behar dire, ere bai. Igual da dudosa bai ez edo, orduan karo. Horre, gibelatzen ezkizu mugimentuak 15 egun. Eta kostea, kartzea animaliak edukitzea, orduan beti da, 15 eguneko koste bat mugatzea aldun pixketo hori. Nola baita zailtasun gehiago eragiten ditu. Bai. Eta IBR hortan esan dozu, aztin nola bat igual errexagoa dela kontrolatze hori ez? Bai, IBR da bertze gaitza bat bakarrikan jotzen diona behieri. Ez dugu hazienda basik tartean sartuta. Orduan da bakarrikan IBR bakarri behieri. Gero da gaitz bat, gu odola analizis batekin, badakigu kasi 100% ona edo txarra den. Ez bertzea bezala, jode igual bai, igual ez, egun badire dudaunitz. Unekin, atetzen bada positibo, eta atetzen negatibo. IBR-ek duena ona da, badu txerto bat. Txerto ona gainera. Orduan, zu problema balen baduzu IBR-ekin, txertatzen duzu, eta gutxi gora bera hoi pastiko da. Eta oraingo txertoekin gainera, txerto markatuak dire, horrek erran nahi du, zu gero analizatzen balin bauzu, hazienda hori, txertatuta dagoena, badakigu positibo hori den gaitzena edo txertoena. Gu, por ejemplo, gu gaur egun, koronavirusen kontra, gaude txertatuek. Orain, kenduko balin bat ziguten odola, ez dakigu zen gaitzena edo txertoena. Olako txerto markatuekin, badakigu odola kenduta, gau da positibo, orduan txertoena da, jazta, libre, garbi dago. Edo zikina dago, zeren pasten aldena da, animali bat txertatu, gaitza hartzeare bai. Ez du sintomarik izan den apenas, ez du edatuko, baina zikindu da. Neiz txertatuta egon, orduan, gestionatzeko izerrexago da IBR. Betire orduan txertoa hor da igual aurrerapen bezala nola bat errazten dolako bai kontrol faseoik ez? Bai, txertoa IBR-en kasuan, IBR du gaitza bat iten duna da abortuak eta iten duna baita ere pneumonia batez hazienda gaztean. Eta nahi duguna kontrolatu zen hauniz alde ere bai, haiztion erran duguna Euskadi ere nahiko garbi dago, Frantzia ere bai, eta mugatzen du mugimentak. Orduan, txerto horrek iten duna da, zu matemaizu txertoa mugatzen du edatzeko denborean. Oseak, behi bat txertatuta dagona, ingurukoi ez dio apenas pastiko. Zikindu da bai. Eta behi horrek ere bai, txertatu balin badu, segurazki ez da abortatuko.
Orduan, iten du murriztua honiz sintomak. Eta baita ere, eta guztien datzu kontrolatzea. Horregatik, nahi nun solastu iberre, zen orain botako dire komunaletara, eta komunaletan ja exigitzen dugu, edo garbi egotia, edo txertatutak egotia. Hola, eramaten duna bere beia garbi, badakigu ingurukoak edo daude garbi, edo daude txertatuk, eta ekarriko duela etxera bueltan garbi. Eta ertazuna, orduan obligatzen da hortara, eta orain falta da, más o menos, hilabete bat hemen bastanen botatzeko haziendamen dire, eta horitu behar dire, txertatu behar dela hazienda. Betire kontroloi eta garbitasunoi mantentzeko lanoi emanen duzu eta etorkizun batea behi detuz bai, esan duten bezala garbitasunoi aurrea seitzeko, ez? Eta hola mantentzeko eta nola batxeiak entzeko guzioi. Bai, eske azkenean IBR4 dela maila altuena Iberren erran nahi du. Ez dutela gaitzaik eta ez dula txertorik ibiltzen. Orduan, dago arras garbi. Gu hemen brucelosis bezala dugu garbi. Orduan, gaur egun, Frantzira eramateko hazienda, hemengoa izan behar da IBR4. Ez du balio ez da txertatu tegoa. Zen, han eraman behar da dena garbi. Bertzean ez digute utziko Frantzia eramatea. Euskadin, oinikan, usten dagute kuadra bat. Ez balin badago garbi, behi hori analizatu behar du ondarreko 15 segunetan. Garbi atera behar zaigu, eta joaten dela ikarat, edo bertze dozein IBR4 kuadrara, ailetzekin berriz analizatu behar da. Helburua da, lortzea zona bat, gaitzi gabe eta txertorik gabe. Aintzineko pausua izaten da, uniz kasotan, txertatzea, zen balin bauzu zerbait positibo, zen lehenoko txertuak ez ziren markatuak, oraingoa ja markatua dire. Baina orduan lehenbiziko pausua da, gauzak ez daudela garbi, lehendabizi txertatu. Eta kusten dela, dena kontrolatua dago, hasi txertuak entzen poliki-poliki. Bueno, Josu, helburua hori da. Hoixen, eskerrik asko gurekin elkartzetik gaur kontan, eta helburu jazkenen lortzen denola bat garbik eta hoi mantenduz, eta uno zuen lanakin bai espero du kontzientzioi bai edatzea denakin dezakeula zerbait mantentzeko zonalde guzi hau ongi otea. Bai, azkenean gauza hauek ondorioak izaten dire gero merkatutan. Merkatua gaur egun ongi dagolaik, atetzen da dena. Baina merkatua, por lo que sea, estutzen balin bada, orduan hasten dira exigentziak, eta orduan problemak. Orduan horitzen gara zertaz ezkinen klasifikatu. Aurretik inen du ba. Eskerrik asko, Josu. Bale, bai zuei. Bueno, hauxe izan du da dena, eta badakizu heldu den astean gauza gehiagokin etorriko ga.